Urriaren 6an burutuko dute Soietzeko kuartelaren militarraren aurkako 29. martxa. Bota kuartela eta erain porrua lemapean. Aurten, gastu militarra ia 34.000 milioi eurotokoa izan dela eta horren ondorioa murrizketa sozialak eta pobreziaren hazkundea eragitea duela azpimarratu dute. Mungian, ez dugu gerrarako prestakuntzarik nahi. Horren ordez, Soietzeko lursaietan justizia, berdintasuna eta elikai burujabetza errein nahi dugu. Hobe porruak hastea bertan armak baino. Aldarrikapen hau ez da hautazkoa. Izan ere, gaur egun instalazio militarren hartuta duten lursailean hortuak zeuden. Hauek ordea desjabetuak izan ziren kuartel militarra eraikitzeko. Martxarekin, kuartel honen benetako rola segurtasuna zaintzeaz dela, baizik eta prekaritatea bultzatzen eta pentsio duinak ukatzen duten sistemaren interesak defendatzea duela helburu salatu dute. Aurtengoan, Soietzeko kuartel militarraren aurkako 29. martxa da. Hau izango da goizeko 11etan eta abiatuko da Foruen plazatik. Martxa honen bitartez, kuartel honen benetako rola ez dela gure segurtasuna zaintzea, baizik eta prekarietatea egorerata bultzatzen gaituen eta pentsio duinak ukatzen dizkigu sistemaren interesak defendatzen dela. Nabarmendu nahi da. Soietzeko bezalako instalazio militarrak mantentzeko diru publiko dirutzak zuatzen direla, kontuan hartu behar dago. Aurtengo gastu militarran 23.762,40 milioi eurotakoa da. Bien bitartean murrizket gastu sozialetan pairatzen ari gara.